Lagunok, ongi etorri txorienera, ostirala dugu eta ospatzeko, Patri, nondi jungo da gaurko errezeta? Brokolia, irugiarra, otarra eskak, ez ditut ikusten. txokolatea akaso. Akaso ez, bai, holako, trilogia ez, baina hau da, laulogia, laukin da denien nola da? Tetralogia. Bueno, bai, ingo duguna holako txokolate festa bat. Txokolatearen inguruko errezeta bat ingo dut, eta esandakoa, lau prestaketa ezberdin egongo dira hemen, eta denak izango dute oinarrian txokolatea ero kakaoa. Orduan, xeri, gustora, lasai egon, ze benetan gaurko saioa dator. Txokolatez betea. Baita. Kontatuko zut, gure txokolate festa hau, nola prestatuko duen, askar. Tira. Lehenengo txokolate bihotza egingo dugu. Horretarako, esne gaina eta patxarra irakiten jarriko ditugu, eta behin irakindakoan hori txokolate gainera bota, eta ondo naziko du adaskarekin, gurina gehitu eta ondo nazi. Molde batzuetan sartu eta oskailura. Gero txokolate saltza, horretako ura eta azukre irakiten jarriko ditugu, gero kakaoa botako diogu eta ondo naziko dugu. Egin da dagoenean, horri patxarra botako diogu, erorrona nahi izan ezkero, eta kanpora, saltza egin da. Sorbetea, horretarako ura eta azukrea nazi, kakaoa gehitu, 5 minutu irakiten izan, eta izozgaiura joango da. Txokolate bihotzak bainatuko ditugu olako ur eta txokolate estalki batekin. Eta horretako jarriko dugu esne gaina txokolatea eta ur krema irakiten. Eta behin irakiten hasten direnean, horri botako dugu oliba olio pixka bat, ondo nahasi eta ur garrapinatu botako izkigu, eta gure bihotzak horti pasatuko ditugu. Eta behin gogortzen direnean, zerbitzatuko du dena batera. Ez da egin nola ingo, sorbetea izango da, jatetxetan egiten genuen, ez da gu makinatik ez du basatuko, orduan jatetxetan egiten genuen, horrelako bandeja batean atara egiten genuen, txakoli sorbete bat, erolako beti da likido baten sorbetea, ero fruta batena. Eta gero eskatzen zutenean, sardezka batekin, holan pixka apurtu, eta gainen jarriko dio. Ez da izango lan makinakoa, ez ezer. Etxian egiteko moduko ez duzue behar, holako makina berezerik, ez ezer. Orduan, jendeak ulertzeko, txokolate bihotza, estalkia, bihotza izango dela trufa batzuk, trufa da txokolatezko trufak. Baina hori, ulertzeko lausatixak, bihotza, estalkia, saltxa eta sorbetea. Hori da, lau. Hori buruan. Lau. Orduan, hasiko gara, lehenengo, hauekin, txokolatea mendakagu, esne gaina. Berotuko du, eta hau, txokolate, guk hemen ingo duan naste honekin, txokolate honek trufak inaldituzu, izango zen. Patxarra, esne gaina, hauek irakiten. Irakiten hasten direnean, txokolateari bota. Urtu adaskarekin, gurina. Urtu eta oskailuera, horrelako moldeetan, da horrelako ingo ditu sentimetro bateko, atzamar baten lodirako, horrelako disko, ero horrelako pastilla, antzeko batzuk. Eta nik galdera badaukat. Bota. Zuaitza, azten bada, zuaitza ez, txokolatea, kakao hasia, azten da zuaitz batetik, orduan txokolatea entxalada bat izan daiteke? Hau entxalada Kakaoa izango zen fruitoa bat, eta hau ensalada bat ez, hau izango zen fruta macedonia bat. Oso ondo, eguneko fruta razioa? Bai, gutxora, bera, gaina hauek hemen frutu lehorra euskagu, urarekin busti alditu eta ja ezien lehorrak izango, ikasi dute, ikusten ze askarrik azten duen. Bai, azten, postre ona. Bai, postre oso goxua, eta txokolatiak badauka bere, ez dakit, nik pentsa dut mundu osoa gustatzen da txokolatia, baina gero ez, pentsau. Nik betxu karreriako lehenko egunian, nik bigarren karrerei nauenean, lidergo ekintzaile eta berritasuna lehenko egunian, esan zuzkuen, ekarri holan geixen errepresentatzen dutzuna, zehosar. Eta nik eruen itxu, nik etxianen jako txokolate palmeratxuak. Jendiak eraman txagoen, etxeko giltzak, batek, ikurriña, beste batek ez dakizet, da nik txokolatezko palmerak. Eta danok jantzauen, pertsona batek ezik, eta horrek esan oztan, ezken ere eskat txokolatia gustatzen, eta bizitzan ezagutu duten lehena. Nik ez da ezagutzen dudan norbait egia esan, baina normala da moduan ikusten dut, danetik beti hon behar dala jente. Baina txokolatia. Bai, egia esan. Ez dudan esan Patri gaina da bakizu txokolateeka eta hemen ikusten dituzue beltzak, hau ilunagoa da. Hone dauka 182 kakaoa eta horrek 170. Orduan estalkia naiz eta gaina ur krema batekin joango den, finagoa izango da eta goxoagoa, horrek esan nahi duelako kakao gutxiago eta azukre gehiago daukalako. Orduan hau berez
pixkat mingotza hau izango da, gure bere bihotza, Naiz eta gero ez dakit geruzak nabarituko dien horren beste, baina bueno. Bueno, hauan egongo da hor txokolate festa, hori seguru bai. Omenaldi xaitzen bere izenai. Bai. Hor ingozko, festivala. Bueno, hemen ikusten duzu, hau honekin bakarrik, eta hemen gogoratu, dagoela azkenean daukagu likore bat, daukagu esne gaina, txokolatea eta gurina. Hau gero horrela bera ostutzen usten badugu, gero bolatxoak atara eta kakaotik gero pasatu, hau egizango zen trufak. Trufak beti hori da, gabonetan eta asko itxeitzugun trufak. Eta kakaoa badakitzue, Ameriketatik etorri zala, baina etzan formatu gozoan jaten Europara heldu zan arte. Itxen zabiena da horako edari garratz bat, Amerikako indigenek, eta hori hartzen zabien. Eta orduan gaur egun, Europara heldu zanean, Belgikara eta Suitzara konkretuki konturatu ziren, oran asixa txikitu itzen zauenean, eta azukria gehitzen jakonean, asko betzen zala. Asko betzen zala, hori askoz begozuago zauela, orduan, askarrak izan ziren, eta gainerakua ezagutzen dugu, da oin txokolatia, pia formatutan aurkitxura ikela, txokolatia barra, badauz kremak, izoskixak, eta txokolatia... Zer izango zan bizitza txokolate gabe? Eta ez bakarri txokolate moduan, bakarri. Kontuz hori galdera itxen bozuz, notizitxar bat daukat, gaur txorien. Ja, hori, uste dut notizi hori entzut daukat, baina ez dala urtengo, horrein dala bi urtero antzeko bai, nik uste duana, Bai, 2050an, gutxi geratzen gaku txokolatea jateko, esaten da desagertzeko arriskuan dauela. Ze azkenean, aldaketa klimatikoak diela eta lehortiak txokolatea produzitzen den lekuan, edo kakaoasiak produzitzen diren lurraldietan, lehorte pila bat dauz, eta hemendik urtiak jarraitzen badoiaz, holan izango da orduan. Ez dakit guztiz desagertuko da, edo egongo da, olako presiotan, angulak bezala. Eta gaur egun hori jate ditu angulak, nik hor patri, boskaketa bat ingo nuke. Eta munduko golf zelai guztiak utziko nire dituzke busti gabe. Eta hori bideratuko nuke kakaoa astera, ez? Hola, ez daukate zer golfan kontra, baina bagitor urpila juten dala. Ingo inkesta mundial bat, nahi badozu. Bale. Bai, eta jendeak pentsatzen dut nahi xau dauela txokolatia jatia, ze golfian zen bajo lasten dabe. Konparatuta txokolatea jaten duenak edakin, oso gutxi. Eman dezagun, ez dakite eunekuak asmatzen nahi, baina euneko biak bostak asko jota, asko da. Eta txokolatia jan, euneko 80 jaten dut txokolatia. Beraz? Bai. Behitu. Eta euneko 80 egunean, behin, euneko... Ez 85 egunean behin. Eta euneko 80ak 3 aldiz egunean. Izango da. Hemen, horako golpe batzuk emango izkiogu, eta honekin egiten duguna da, dana lehundu, eta utzi gure pastilla hauek, holan, tamainakoak, Jak, lisu. Hau, izozgaiura doa, eta orain zenatu. Berez, lau txokolate mota dauz, baltza, daukala kakao geixau, gero txokolatia esniakin, daukala kakaoan eta esnian arteko proportzio, ideala, txurixa ez dala berez txokolatia holan deitzen jako, baina azukre eta esne geixau dauka, mantekakin nahasitxa, eta gero hemen aipatu dugu noizpaitz, txokolate arroxa. Hau da, ez da txokolate txuria kolorante gorrixaekin, baizik eta dau kakao hasi bat berezixa, rubi deitzen jakona, eta bai, txokolate berri bat 2017an deskubritu zen, eta horrezkero, txokolate arroxa. Nik orain ez dut dastatu oraindik, onartzen dut? Ez? Ez. Txoriena, nagoen ekarrenik, bai. Arroza bai, ekarri zen? Bai, ekarri zen duen. Hola, zaukala apurtxo bat limoia zaporea edo zitrikoa zan apuratelan zaukara ikutua. Bai, arrazoia. Zaporea berezixa. Bale, ostutzen bihotzak. Horrek behar ditugu gogorrak eta gero estalkia, hola, eskizten nekin hola ditu. Bihotzak ostutzen. Hotzak ez gu bihotzak beroak behar ditugu baina. Azukrea, ura, eta honek irakiten azten duenean kakaoa botako digu, eta ero hemen ron pixka bat, olako koiara garatxo bat. Eta hori izango da, saltza moduan erabiliko duguna. Bale, txokolatiakin holan, anekdota bat edo, Hitchcockek, zuzendarixak, Psikosis pelikulan, odola erabili ordez, erabiltzen zaren txokolate siropia. Hola, ez dakitzu, efektu bereziak eta itxeko, odola nolan leku batzutan jaten zaren txokolate siropia.
marka berezi batena, estatu batuetan saltzen zen marka berezi batena, nik ez dut ezagutzen, omen zala gorriskaua, edo da hori erabiltzen omen zauen. Hombre, egia da, loditasunean da oran, bai, ez? Bueno, igual findu ingo zuten pixkat, ez? Siropea segun nolako, igual likida o pixka botako zioten da... Igual moldatu ingo zabien. Bueno, ez da txarra, egongo ziren. A ber, garbitu zazu aktorea, eta txo, garbitu gonein zupatzen. Bai, eta gero dau, beste asmakizun batekin erlazionatu da txokolatia. Bota. Mikrowin labakin. A ber. Ba, esan zentzilari bat, Percy Spencer, eta berak, bigarren gerra mundialin itxen zauen lan zientzialari bezala, eta orduan magnetoiekin makinetan eta ibiltzen zen lanien asko, hurbil. Eta beti eramaten zauen txokolatia poltsikuen. Eta orduan magnetoiekin eta urtu itxen jakon beti eta esaten zara. Da, nondik atarako da. Da, orduan, magnetoiekin jolasten da hango lan makinekin, sortu zen olako kutsa bat, hori, etxian gauzak berotzeko, da, bueno, gaur ezagutzen dugun mikrowin laban aitona edo, bai. Hor sortu zen txokolatiai esker. Erabilpenak izan ziela hori, espaziora eramateko, honek astronautak ero, eran berotzeko eta beraien hori, eta horri, ni goratzen naiz, Ostelaritzan erakusten ez, kozinatzeko teknikak ero zer erabiltzen da. Sua, labea, lurrunetan, ez da izer, eta hor, mikroin labea ere azaltzen ziguten, eta kontra, esaten ziguten, bueno, kontra ez, bakoitzaren aldeak eta zeintzuk kontra. Eta kontra, orduan esaten zen, bueno, garestia zala, kozinatzea mikroin labearekin. Karo, hombre, azkenean, energia, elektrizitate asko konsumitzen du. Orduan, bakarrik zu imaginatu, prestatu behar duzun errezeta, eta badaude liburuak, mikroin labearekin kozinatzekoak, eta ia denetarik ez du, nik denetarik inaldala. Bakizu, garbigailuan kozinatzeko liburu batenik aurkitzen nagoela? Nik garbigailuan, nik ireiak eman ditu behin baino, eta arrautzak temperatura baxuan, da janaria temperatura baxuan, garbigailuan inalda. Ba, bueno, pentsau, azkenean honek gailuak ebe bai, erabileik enik egisa esan, etxean daukat eta hori. Zehose berotzeko, infusionen bat eiteko, baina netxean nahiko sobran dau. Mikrowin laba ez dugu asko erabiltzen egisa esan. Ez nia berotzeko, eta gero, segun zer da, egia da, arroza berotzeko da, nik garbantzuak eta lan oskailuan utzi, eta gero lapikoan berotzen nahi dut, baina, bueno, badaude gauza batzu, arroza sobratu zaizula bezperan da, arroza berotzeko eta horrelakoak, badira, egia da, niko komodua dela. Bai, erosuak badie. Bueno, txokolatia, urtuta, saltzarako eta honi, bueno, nik kasu honetan rona botako diot eta sua itzaldita. Orduan, bueno, kontutan izan, erzeta hogeitean nahi baduzu eta aurrak ero egon behar badira, komeni da lehengo, ero lurrundu bakarrik alde batean, ero urarekin batera, ero ez bota, ero urarekin batera, hor irakiten eukin dugunean azukrea, rona hor bota eta auki pixkat irakiten denbora batean, eta ero erabili. Guk kasu honetan, bueno, nahi du saltza honek, puntx hori, ikutu hori izatea, eta horrela utziko du. Saltza, egin da, izoskia, urrengo pausua, ni hemen zati noa, eta... Lautik bi, egin ja... Lautik bi. Bi prestatuta, bentsat, hirugarrenak ingo. Hauek, baina ikusten zuen oso erreza diela danak, Saltza izango oinarria berdina. Ura, azukrea, irakin, bueno, hau da hori, sorbetea. Eta honek, berdina, irakiten duenean botako dugu kakaoa, nahaziko dugu, eta hau bai, izosgailura jungo da, eta honek behar ditu 4 ordu gutxienez izosgailuan, eta gero esan dakoa. Egin aldu zuena da, 15 minuturo mugitzen baduzue, geratuko zaizu holan sorbete baten itxurakin, krematzu du, baina holan ibili beharrean, momentuan behar duzuena, sardezka batekin horrela, ikusiko zu, ra-ra-rain, erabili behar duzuna eta izosgailura berriro. Eskenean da horrek kristalak eta apurtze da, 15 minutura apurtzen bozue, zigorrak esan da, krematxua bihurtzen da. Guk zigorrak eta bisok, hau jaten badugu egunero, ipurdixa hasiko jaku, edo tripa, edo, bueno, horako gauza. Ni hemen gerri bueltak adazte zaizk. Gerri bueltak? Eta hemen, ne ipurdi da gana. Arpegia. Baina ontsa ipurdi potoloa modan dagoenez, ez jat importa. Bueno. Gauzia da txakurrei, esaten da, entzun duzu, txakurrak itxu geratzen diela.
baina txokolatia emonda. Egia da hori nik entzun dut. Mito bada, baina ontsa kontako zut egisa. Bale. Zelena badek esate zuten baita. Entzuten da, beti entzuten da. Bai, eta masturbatzen mazara, hile gabe geratuko zela, eta itxu geratzen zarela. Ni hile barik hori igual, ja, nausisa zarenean. Hori landaldeko batzu. Bai, hemen ikuste dut, hile asko falta dala. Txokolatiak ginen, bai. Bai, eta, hori gertatzen jake, txakurrei diabetikoa dienak. Orduan, gauzia da. Ez da txokolatia, dultzia ere ematen badio. Bai, hau da. Txokolatia txakurrei ematen batzazu, azukre asko egunero, noixean behin emoten hilabetian behin olako txokolate zati bat ez da esebe pasatzen baina jendeak, emoten motza egunero, txakur hori diabetiko bihurtzen da. Azkenean odoleko glukosa maila igo itxen da, eta horrek sortu leike begisetan kataratak eta ukitzea txakur horrek. Orduan, eta gaina ez da bapatian geratzen duan ez dakit txokolatia emunda itxu geratuko diela aste baten. Ez, hombre, izan behar da jarraikotasun bat dultzea, eta ez txokolatia, gauzak osoak ematen. Horrea, gauzak osoak, horretzau diabetesa, eta diabetesak eragin leike kataratak aukitzea begisetan, baina ez da, jendeak bakitzu, simplifikau itxen da, txokolatia janda itxu, ez da holan izaten. Orduan, baina egisa da, txokolatia eta dultzia txakurrenako, azkenean, beherakoa dala, ez dietako eta ez dala bapea proposa, ez jake eman bier, besta, orduan. Nire txakurri ez dakit inoiz zerbait dultzia. Beitu, gaietak inoiz bai, erakusten gauzak eta gustatzen jake, moten gustatzen jake, ez dietuntunak bez. Txakurrak iadan jaten dute. Txakurrai geixen gustatzen gakona, edo geixen holan, ez dakit, bustana mugitzen dagoena, da gazta, geroz eta usaintxu haua, geroz eta fuerti haua, ez dakitan, sudurrian sartzen gakolako, eta, hori, bapatian antzen baten dagoelako, baina bai, gazta. Txokolatia, emoten batzazu gustatzen gako, baina... Gure sorbetia, badakizue, guk olako truko egite ditugu, egin da daukagu, izozgailuan badaukagu, olako erretilu bat, orduan hau ez dut izozgailuan sartuko, badaukadalako ja izoztuta, baina izango zen hau hartu, iragazi nahi izan ezkero, olako erretilu lauki batera, olako bandeja lauki batetara, olako geruzatxo bat, eta olako sukaldeko filma jarri, eta 3-4 ordu, kristalizatu arte, bertan. Eta orain, jungo gara, gure txokolate bihotza, kanpotik izango duen geruza egiten. Geruza horrek eramango ditu urrak, garrapinatuta. Hau da, urra hauekin ditu dana da, labean, 130 gradutara gordina zeuden, 130 gradutara txigortu inditut, ordu erdi bat, 20 minutu behar dituzte, eta oin ingo duna da, hemen, bolako almibar karamelu bat ingo du, ur pixkatekin, eta azukrearekin, eta bere 210 gradu hartzen dituenean hori teknikoki horrela izango da, baina ja ikusten dugunean karamelua egiten hasten dela, botako ditugu hemen urrak, ondo nahaziko ditu, eta gero labeko paper gainean irikiko ditu. Utziko ditugu pixkate peltzen, da gero pan, arrabolarekin eman, pan, eta txikitingo ditu. Teknikoki pan. Pan teknikoki hori da. Pan teknika... Nok ez du ezagutzen pan teknika, mesedez. Frantsesako gozo gintzan asko. Hori, bitxisua asmatuzunak ez izan panekin. Bizitza gozotzeaz gain, bizitza bai gozatu inbida. Beti, mesedez. Bai, eta hortan oso abileak dien, talde euskalduna daukau. Bai. Gozategi anaiek sortutakoa. Hala, gozategi taldea. Ez? Nik, azkenengo adez, ikusi ditxugun Zeit festen. Bai. Bilboko festivalian, eta, arek ematen zaben kale jira bat. Eta gaina ze jende zegoen, gaina izango zen gehien bat gure... Jende gazteak ezautzen zituzten gozategin abestiak. Azkenean klasikoa hundixa badie eta erreixetako festetan izan bezara, izan bazara, hori kantau izan dozu, noiz baitz. Naiz eta 16-18 urte auki edo 40 bat. Gu gozategi hainbat aldiz ikusi ditu, entzun da, erromerietan da, Indu dantza. Guibiltzen ginen lehen, eganen atzetik eta batzutan. Gaztetan gaztetan, 14 urtekin eta eganen atzetik eta biltzen ginen. Duran aldean, guk ezken eukan nola joan, baina han inguruan eolako, Durangokoa klasikoa dira Luartz betikoa da, gure ingurukoa da. Eta ja egan etortzen mazan. Luartz ez dut ezagutzen. Duran aldekoa dilako. Horregan inguruan ibiltzen dira. Hor zegoen, orduan gara hartan, egan zan 2.0, eta gero etorri zan, gozategikoak horreman zioten
Bai, beste puntu bat, ez? Azkenean, Euskal Herria nolan tradizioz, zeuzen bi, ez? Soinu eta pandero, baina gero, gozatek sartu zauen nolako berrekuntza bat baxuakin. Eta bateriak, eta sartzen zizkioten. Eta, horrek aukizaben nolan, kristoneko arrakasta. Unpena, Durangoko jaietan jo zuten, honek untzak, utzi duela. Utzitzen da, bela, ikusen notizia. Bueno. Etorriko die beste batzuk. Bai, etorriko die beste batzuk, eta deskuidatzen basa, gozategi behon zan urte batzutan horre pixkat ustut utzita bueltatu ziren, eta... Asko bueltatzen dira. Bai, asko bueltatzen dira. Bai. Eta bueltak ez dut ezetan izan behar txarrak, Honak ere badaude. Zaten dut? Bai. Noski. Zatik. Ez da usabatzari. Nik, hemen nago, holan denbora. Txiten, abestu gozatu egin zeu ze, Nik? Nirekin, abestu. Ez abestu, guzti. Ez nirekin, Ez nirekin abestia. Edo danok ezagutzen da mugun mosla, emoiztasuz mositxuek. Ja, ni betxo, justo hori, tirri hartu nion. Euska abestigo, ez dakit, politxauak. Betxo, hemen kolorea patre ikusten duzu, Aitor sartuko da oin, eta nola pixkanaka aridan kolore hartzen, eta esan dako, oin izango da, segundu apur batzuk, eta hemen, guk urrakin ingo dugu, baina hau almendrekin nahi izan ezkero, intxaurrekin, baina bai komeni dana, egin behar dugun, erabili behar dugun frutu lehorra, lehenengo txigortzea. Sartaian, erodabean, berdin da, baina txigortu egin behar du. Eta orain, kolorea bazten danean hartu, eta venga. Hauek, ondo busti daitezen, hemengo karamelu honekin, egurrezko koiarakin hau botu itena. Ondo busti. Horrek gabonetan eta izaten di horrek usainak eta, holan almendra garrapinatu da horrek, ni pila gustatzen dut. Horrek postutxotan eta ibiltzen dienak. Kastaina bai hondi da, sasoia eta kastainak nimardo zerbait, patri, hor nago behiratzen eta... Jazten dienean, herrixetako kalietan horre trenak jarten? Batzutan kendu bestitxu usteiken. Nik ustetan ez da herrixen baten hor fijo goten die. Arrasten kentzen itxuste trenak eta Bilbon getxon bebai. Bueno, ez da inun zan, olako postu bat, ez da inun zan, urte guztian egoten zala. Bai? Jo, ez dakit. Sasoikuak hobeto die, solan ja... Bai, baina martxan ez, nahi dut esan. Bale, trena horre postu hori da. Bale. Ez que abustu honolan gaztaina batzuk ez da. Baina lortzeko ez? Lortu bai, baina... Bitu, gaztainekin badukate gogoa zerbait egiteko. Eizan eta izaten die gaztaina saltzak eta gaztaina holan kremak. Patata krema izango bazan moduan, baina gaztainan krema holan eizako... Pure batzuk ez gaztainan askotan. Hori izan dut. Ondo juten da, gaina bada sasoiko zerbait. Gozoa da. Gorazkenakin eta sekusia dukana, eta... Bueno, jak, hementxe. Orduan, bakarrikoin falta zeigu, azkenengoa. Hau utziko du pixkat... Kakao eta ur estalkia. Hori da. Horatzen dute, pausu asko di, baina... Ari gara pixkanak egiten, Eta hau, oraindik eta, hemen gaur ikuste duzu, dena direla, holan, nasi, osagaia gainera antzekoak, eta kasu honetan, erabiliko du olako ur krema bat. Ur krema hoiteko lehenengo indutena da, karamelatu indituzte urrak, gero robot batean sartu dute, eta birrin indituzte olako karamelu ilun bat lortu arte, o krema ilun bat lortu arte. Hau hartuko dugu oin, eta berotzen jarriko dugu, txokolatearekin, esnegainarekin... Usainona daukan horrek. Hori da, eskotan, saltzen dituzten kakao eta ur kremak, bakarrik ur krema. Hau da, urra bakarrik. Testuria da, horrek daukan usaina. Ez da gozoa, ze kontutan izan, bai egiten dela karamelu batekin, orduan mikaz puntu bat badauka, horatu xat. Ez da, jendea pentsatu, dulce izango da. Nik hau erosten dut gozaltzeko. Hori da. Hori kakauete kremak eta saltzeitxuste hori supermerkatuan eta erresa da aurkitzeko, baina gero leku batzutan saltzeitxuste bai, almendranak, urranak, eta horrek niri pia gustatzen jat, banana apurtxo batekin, jartze dut olako koiera bat, danandako hori gozarixa da, nire gustokuenetarik ba. Bueno, esne gaina, txokolatea eta gogoratu dudala 170 kakao duna, hau da, piskat azukrek gehiago dauka beste bihotzak baino, eta honi olio koiarakada bat, gurin koiarakada bat, ekilore koko olioa nahi izan ezkero erabili duzuela gure errezeta baten, olako koiarakada bat, 15 gramo botako izkiogu,
Bai, esan, lehun haua gure oso igual hobeto gurina edo. Ba, Honek eman gotza bai beren hortasuna. Hombre. Bai, txokolatia, nik egiz esan, behin behitu atara sostien olako txokolate sorbete bat olan izoski bat, kenel bat, gatzakin eta olibakin. Da nik esaten aben, olan, bai, beti bota bizako sapori altzatzeko. Baina, angua eta, baina, holan, hotzian da horrek eskatak, gatz eskatak, eta oliba txorreta bat. Eta ikusi nahuenean, esan nahuena, baina, hauze da, hori bai entzalada, lehen alipatu duguna. Baina, oso goxua zauen. Orduan, bai, oliba kematu eta txokolatia ibe, bai, hori ba, nortasun puntu bat. Bai, hori zeukan, Ferran Adriak, liburu bat atara zuen, familiaren janaria, familiaren menua, eta hori izan, berak garrantzi handia ematen zuen, lantaldeak zer jaten zuen, ekipuak, eta zaukan errezeta liburu bat horren inguruan, eta bat zen, ogia, egiten zuten ogia txigortu, gero, txokolate beltza birrindu gainean, gatzeskatak eta oliba. Eta oso esan da, hori postre moduan jartzen zuten, eta hori berdina zeukan beste hori, laranjarekin, eta estizko karameluekin oliba eta gatza, eta holako ikutuak, gari batean guk ezagutu du, ni Frantzian ezagutu nuen, gure janaria, baskaria zala, joten zala pertsona oskaiura holako lapiko handi batean, sobra guztiakan bota, urakin eta sopa bat iken zuen, da hori izan guk oso gaizki jaten genuen. Eta presak eta korrika eta gaizki. Honek Adriak garrantzi handia ematen zion, lantaldea, ondo egotea eta ondo ematea jatea, lantaldeari. Nian nahi egon zan, zuk ezagutza duzu, Michelin izarreko jatetxe baten, eta hori, anitzen zauen, lantaldiako, eguneko lehengo gauza itzen zabiena, da, lantaldianako janarixe, eta hori, egun baten, dilistak, beste egun baten, arroza, beste egun baten, arroza ez da benitzen asko, pasta, beste egun baten ez dakizer, baina itzen zabien gauza goxuak. Guk hor, Martinenean da alako jatetxetan da egoten ginenean, egunero partida bat itokatzen zitzaion, egunekoa, hau da, lehengoetakoei, gero lehengo beroetakoei, arrainetakoei, aragitakoei eta gozokintzakoei. Ordan bakoitza zeukan bere eguna eta aldatzen juten ginen, gutxi gora era. Menu bat, antzeko izaten zen astero, egia zen, gehiagi asteartero beti dilistak. Azkenean errasteko da, ez? Bai. Eta azkenean etxean zauzenean moduan bitxu. Etxeko janaria zien. Bai, etxeko janarixak beti. Eta etxean bai, jendiak errastu itxen dagoela da isa, ez aste osua bardina, baina nire etxean adibidez, astelenian beti izaten die lentejak. Bai, beti dilistak astelenetan, ez dakit, hori tradizioz, holan mantendu da nire aman etxean, nire zenarran gurasun etxean bai, berdina esan, eta gure etxean beti astelenetan dilista eguna. Eta gero, sobrak... edo esposo ukitzen dilistak, barruna. Lehengunean, ingen nituen hemen honen masaiak, sapoarenak. Horrek, suberoanek ezagutu nituen, sapo asko jartzen genuen, eta buruak eta ezken, soparako eta holan inoiz erabiltzen ziren, baina eta horrek, Imanolek hartu, eta han ibiltzen zen, banan, astean zehar, ateratzen masaiak, eta ero batzu zeuzkanean, arroza masaiek egiten zuen. Eta oso osua. Baitu, azkenean, imaginazioa botatzea da, eta imaginazioa bia da, ontxe kontako zuten historixan dako. Bota! Ze, ontxe, bakitzu ospetsu izatea sare sozialetan, da markekin lan eitxia, hori aspirazionala da guzti hori, eta orduan Irlandako unibertsitate baten, 2024 urtetik aurrera, egin dago gradu berezi bat, berez da gradu bat edukia sortzeko. Baina bakitzu notiziek eta indauela olako clickbait, hori, influencer izateko gradua. Baina, azkenean da, enpresek eta bai, azkenean sare sozialetan edukia sortzeko biharra badaukie gaur egun, eta orduan bada, hori ikasteko, gaur egun community managerrak eta horrek beti die, igual kasetaritza eta ikasi dituztenak, ez? Da orduan badau, zehose, olako espezializauta. Ikasgaiak, esango zu, marketing digitala. Harreman publikoak datuen analizia, psikologia soziala, publizidadea, hizkuntza bisuala, bideo kreatiboen sorkuntza, orduan, ez da influentzara izateko, baizik eta, horrek ez, edukiak eta sortzeko. Baina badauz, nik enakien karrerak, ez dakit karrerak edo ikasgaiak izango dien, barazixak, hakeo etikoa, polizian da laguntzeko, da hori, hakeatu, baina,
bueno, zeo lan deskubritzeko, kanabis askuntza, medikuntzari zuzendua, hori nola ez Amsterdameko, Kaliforniako unibertsitatean. Bai, hori jarri du Grezian ardia jantzizkiatena marihuana, horre jarri du. Eta gero pop kulturan aditua, bai badago beste bat Ameriketako estatu batuetan, berez. Badau, txokolatian guk karreri egoten bazan, hemen txorienen gaur atara dugu. Apuntau ez, atara dugu gaur. Bueno, orain, gure txokolate bihotzak, hotzak berritu eta gogortuta. Orduan, gero izango da, bota hagona, eta esan dakoa, sorbetia egin da daukagu, saltza egin da daukagu, gaineko estalki egin da daukagu. Orduan, behin gogorra daudenean gure oinarriak ero bihotzak, etorriko gara, hemen honekin bustiko ditugu, eta gero jarraituko dugu, bueno, utziko ditugu gortzen da, ja, dastatze da, askar-askarriko dugu. Listo, sondo. Bueltan gara, eta gure bihotzak ez dira gogortu, baina nik beti, espa izaten dut olako zerbait oskailuan, eta baneuskan batzuk izosgailuan sartuta hauek ondo gogortuta daude, eta ingo duguna da hori, lehenengo gure ur garrapinatuak horra barrura, hau nahaziko dugu, koiara hundi bat atara patrimesez, eta horrelako sare bat ero baldin baukazu hobeto, ikuste duzu ja hemen, espada indugula froga, ingo dituguna da, gure bihotzak jarriko ditugu horrela, adraiuak izango hasien moduan, ero teiak, ero... Koiariakin honekin gainetek, ez? Bai, inadozu bi eratara, nahi izan eskero bi aldetatik eukitea, egin beharko zana zan, hartu, horra sartu, eta sardezka batekin, atera. Baina nik uste olako goierakada batekin gainetik botata, neikua izango dala, Niko txokolate badaukala honek, orduan. Eta, hau, izosgailuan izan dugunez, kontua da, gogortuko dala, askar, baina, komeni zaigu hori. Olako ur pixkat gainean izatea, eta, bueno, hau benetan lizuna da, Bai, gauza bat, joe. Egunero jateko, esaten duena, Patri, dena bezala neurrian, baina horlako egun berezi baterako. Guk beti esaten dugu. Egun noizian behin jateko ez egunero, baina guk hemen egunero bauzkau errezetako lan potentiak etxorienen, Guk itxen dugu lan gogorra, zuen partez, beraz zuek lasa dugu. Eta dastatu inberresete ditugu hauek, eta egia da, Tamales. Gero, hemendik atera, eta ni laizter kotxean joan beharrean etxera, hasi beharko nahi zuten bizikletan. Euskeni bizikletan joeten bana ez dakit. Bi egun... 14 egun hor. Elektrikoa, Patri! Gaur egun etorkizuna bizikleta elektrikoa dira. Zu baina ja adin badaukazu, ezin zara bizikletan ibiltzen holan. Nik kotxe automatikoa existitzen danean, hortan joan gonaz. Bueno, hau oskailura sartu, eta gogortu ingo zaigu. Eta emaitza, txan, izango zen hau, sorbetea gertu datzen badia zuere, oso ondo. Hementxe. Saltza ere, hementxe. Eta orduan oin, ez dakit nola aurkeztu, egia esan, nik honi, bai botako niola honein, mikatz puntua gainetik. Kakao pixka bat. Holan, txak. Eta honekin bakizu, mikastasun, apurtxo bat apaintzeaz gain, mikastasun puntu bat ematen diogula. Eta orain, ze jarriko, bat eta bat borobila... Jarri bat olan minimalista, eta ben saltza apurtxo bat, eta izoskia kenel baten. Bai, baina izoskia ez da kenela apurtu inbar da, Bai. Hau, honekin ezin da... Minimalistara jokatuko dugu, baina txokolatiarekin danean da oinarri txurixan. Eta hemen, orain. Hartzen da horrela. Sako goxua. Eta hau, beharra da. Beitu. Ungo gara. Eta guk horrela iten gino, txakoli sorbetea. Azkenean txakolina, azukrearekin da horrela, pixkatekin iten genuela. Izostu eta holan, sardexakin. Eta ez da behar esmakinarik ez ezer. Eta emaitza zer da? Txokolate festa. Horrelako zerbait. Hau, jan... maira zerbitzatu behar da, askar. Niko nahi zabaldu. Niko koiarekin, hombre. Zuzupe imanarekin. Espada. A ber, geruzaren nabaritzen dian. Bai, gartzen da. Etu, eskuakin hartuko. Erakutzi.
Horan, krematxu barrutik, eta gainetik, kurruskaren saltzakin holan. Ekipo... Txego isu hau. Que ba, ez da... Ez txarra. Oso txarra, Txarra da. Oso goxua. Bai. Eta segitxuan postria eta ointxe gaina lehengo platera. Lehengo platera. Bai, Jose Ramon, zuretzako ez dau. Beitu, esan doztie, amantala ez aldatzeko. Da, badakit, zigor zikin zauela, baina eske zigorren amantala pentsatzen bajatzue zikina dauela, oza, neria zauen, xokolatez gaineska, gero karo, kamaria holan itzali da hori biligara jaten. Bueno, baina hori da gozatu dugunen zen, behitu, hori nire bikotea, aurreskoletan lan izuen da hori, eta umeak eta hor zan hori, janari eman, eta berak esploratu behar du, eta hartu, eta antxerriketan, da ni batzutan pixka desesperatu egin izan, baina hori da disfrutatzen ari dela, eta gozatzen ari dela, eta jogurrak inontak buruan da. Irudi bat bai badaukagu hemen Euskal Herri mailan, beraz, hori mantenduko, garbi, amantala aldatu dugu, eta postri alde batera utzi, da gaurkoan, gazira joango gara. Beka. Postretik hasi da gazixakin bukatu. Nik pasa zotzona bat aukerat, panpinak bezala. Yo tengo la chochona, me gusta la chochona. Bai, hori bai abezen dagoela, Beti gane, hori esautu du. Bueno, kontako zute resetea zela burgabiz. Berez, holaxe da. Sartegin baten, irugiarra eta saltxixak ondo frigitzuko ditugu, tomatia bota eta suestitu. Gopor baten, arrautzen gorringuak parmesano gazta birrinduekin nahasi, gatza eta piperbeltza bota, eta pasta egositxa dauenean, egosketako uran edalontzitxo bat bebai bota. Gero ingo pasta iragazi, tomate saltxakin eta karbonara saltxakin nahasi, eta saltza gehiagokorekin zerbitzatu. Eta holexe da, azkenean, amatrixiana... Txerrikeri bat, txerrikia badaukagu, eta amatritxena eta karbonaran arteko semea alaba. Zein da amatritxena? Amatritxena da tomatea, saltxitxekin edo tomatia irugiarrakin. Lehenengo gauza ingotena, hemen gatza bota dotzat, apurtxo bat gehiago, eta lehen esan dugun bezala, oliba aparra esataratzeko, bueno, ni gustatzen jarri. Bueno, esku, bai. Eta ontxe pasta, kasunetan, makarroiak edo rigatoniak. Hori barrura. Biteldi, hemen, esan duzu karbonan artekoa. Guantxialea izan ezkero, guantxialea erabiliko genuke, ero berez reseta guantxialea dauka? Bai, berez reseta guantxaleakin da, baina, guantxalea lortzeko, denda espezializatutara da joen bizarie, berez, nik irugiarra lortu dut lanketua, eta hori lekudanetan dagoenez. Bai, errestaldera, hemen, bestaldean italiarren baldin badago, ez da lasarratu gurekin. Hori da. Guke, guantxaleakin dala bakio, erabili izan du txorien, baina, egia esan, hemen, bada baita ez, gauza errezak, errestaldera, eskuragarri ditugun osaiekin prestatzea, ondo dagoela, horregatik, hau, irugiarra gaur egun toki guztietan, agategi guztietan da, toki guztietan daukagunez, irugiarrarekin. Eta gero, saltxitxak aldozue hori xaflatan hartu, baina eurak itxen dauena da, mosketain, hau, tripa izaten dana edo, hau, asala, kendu. Atara, aragia bakarrik usten dute. Bai, hori da, eta aragisa bakarrik hartzen daue, orduan, joango gara, apurtxoka, dana ataratzen. Ziona. Erroma inguruko landa eskualdetako plater tipikoa da, hau. Zona pasta, eta, hango jatetxetan daula menua, eta, nola dira, hauek, fraschetta, jatetxeak ero badaude, ez daude holan, fraschetta. Horre eguneko menua erolan, holako eguneroko eta holako jatetxetan da tipiko den, errezeta bat esan dezakegu. Eta, txerrikeria esan dugu, baina txerrikeria esatean, da txerria daukalako. Txerria daukalako. Azkenean, Euskal Herrian hori txerrikeria da, txerrikeria toki askotan, esan kontestu askotan erabiltzen dugun zerbait izan dezake, izan nahi da, txerrikeria. Eta estazetan txarra izan behar. Estazetan, konotazio txarra badauka, txarrikeria holan litxarrerixa da dan horretan, baina,
Hori da... Txarretik dana, esaten da, txarretik dana gozua. Bai, eta bakite justeza, eta ikusten duzu zain un olako litxarkeri bat, eta bakite hori txerrikeri bada, baina egun bategatik, ero umeak hor da, zertan da, txerrikeri, gureak, oin eman didete gurei, eta gaina esaten hor da, txerrikeritan, gu zorionez, zelaietan, Abadiñoko eskolan, lurra eta zelaiak eta desente dauzkagu, ez da, esan dezagun dana zementua daukagu, ez. Ia, esango nuke gehiago daukagula lurra eta belarra eta ume daukatela jolasteko, zuaitzak eta badaude, zementua baino. Eta han ibiltzen dira, beraien errepideak eta egiten, lurra egiten dute baina holan jetxieran daukate, eta egiten dute olako kanal bat daukate, zubiekin eta ez da izan, eta karo, ura botatzen azten diran, eta egoten dira, baina... Txokolata da itzen orduan. Txerrik egiten. Benetan, baina lurretik eguztik juzu... Zuken juzu lehenko errezetan txokolate festa. Bai, hori, txokolate festa, hori da. Eta nik egia da, gure txian askotan, garbigailuan sartu baino lehenago erropak, arraskan pasatu behar esaten ditut itxurripetik, eta pixkat petroleoak endu, bezala, gure garbigailu hongo zan, baina hori ere txerrikeri bat da, baina, ez daukain, honean esan da, onartutako txarrikeri bat. Bai, hori da, hori. Hemen, irugiarran gantzakin bebai, bakarrik, enleike, baina, nik, oliba olio txorrata bat, gehitxu dotzat, saltxitxak, holan, ja, eta nahiz eta gordinik egon, ontxe, kosina hubi dugu dana, tomate saltzakin. Tomate saltzakin. Beraz, joango da bere hortan... Saltza ero tomate birrindua pastri, kasuntan ez? Nik tomatia aukeratu dut hau kontserban datorrena laukitan mostuta. Baina ez da frigitua, ez da tomate saltza. Tomatea bakarri laukitan. Tomatea, bai. Aldozue hori tomate birrindua jarri, baina nik laukitan, ez dakit, formagatik da, ematen dago artisaua dela holan saltzia, beraz? Horan laukitan niri gustatzen bat, gehitzia. Oso ondo. Hemen gaina, gero makarroi barruetan da sartuko da, eta hori, holako gauzak sorpresa txikiak aurkitzen. Hori dana, pentsau da, Bai. Eta joango gara, karbonara iken. Txerrikeria, beste gauza nun ikusten dira? Txarrikerixak? Txerrikerixak, sexuarekin eta zerbait eta daukanean, horrek txerrikeriak egiten ari dira kotxean, baso bazterrian. Bai, baina txerrikeria hitza ere horrela biltzen da. Horrek konnotazio txarra dauka da, gauza naturala data. Baina txerrikeria, ez da lazetan txarra izan behar? Baina konnotazioa daukala. Bai, txerrikeritan nahi dira, ondo, txerrikeritan, gaizki ez? Muturra jaten, ero... basta. Holakon bat? Ez dakigu. Hortan ere, txerrikeriak erabiltzen dira, eta kontua da, txerriak joku asko ematen duela, txerria ere, legunean esaten duena, kalabazatik bezala, dena erabiltzen dela. Dena aprobetxatzen da. Dena aprobetxatzen da, eta dena sekoxua dagoen, eta neurrian, dena bezala, lehen jandugun txokolatea bezala, ero dena bezala, neurrian jan behar dela. Ezin gara, egunero txerria jaten egon, baina hastian txerrikiak noizean behin jatearekin, nik uste du kalterik inori ez digula egiten. Eta bertakoak oso nadozko gaina. Eta hau ez da txarrikeri bat, hau oso gauza goxua da. Karbonara saltza egizu egiten dela irugiarra dugu antxalearekin originalki. Eta gero, arrautz gorringoak eta parmesano gazta holan ondo birrinduta, eta gero pasta behin egositxe dagoenean zutik kanpo, bestela arrautzak kosina bingo ziren eta esako interesatzen, horrekin nahasiz. Gutxinaka joaten garenean, nahazten ikusten duzue, saltza itzen dela, geroz eta potolu haua, da, gatza eta piper beltzakin da, gutizi, haundi-haundixa. Horri azkenean gero hemengo ura botatzen diozue, makarroiak egosteko, o pasta egosteko ura erabiltzen duzue, botatzen diozue. Eta berez, txorienen bi aldiz ustutin dugula, karbonara originala hori izango zen. Hori bai, ez dauka esnegairik eta ez dauka esebez. Ez, eta itxuregia da, holan hartzen duela, horri botatzen diozune hemengo ura, hartzen duelako kolore zuriska bat, eta jendeak, nik uste dut hori norbait kanpotik junzala probatu zituela aurreneko aldian, da esan zuen, txuria, erdi txuria, krematxua ez da izer, hau seguro esnegainak initen dutela saltza hau, eta ez da gutxeo ere. Eta egisa da, guk, italiarrek eta beti esaten dagoela, zela niogo zu hori ez, karbonara bat, esnegainak imaianik badaukat, hau, zilarrezko koiara, dan oso liburu famatua, italiakua, hemen izango zana, hori ez, Luis Zepedana edo. Eta horrek, erabiltzen dau, karbonara krematxua itxeko, erabiltzen dau, esnegaina. Botatzen dio? Berez, gurekin azarratzen dira, baina euren liburutan da, Baina, azkenean,
hori da beste variante bat esaten, ez? Hau, tiramisua egiteko, ero panakota, ez? Jenteak esne gaina erabiltzen du. Berez esne gainik ez daukatea. Ez batak, ez besteak. Originalak, rezeta originala. Baina erabiltzen da, eta egia da, asko zerrezagoa dela, egitea tiramisu bat, ero panakota bat esne gainarekin, era tradizionalean baino. Eta honekin berdina, bestea oso askarraia egiten da, karbonara, esan dezagun, esne gainakin eta goxua da, baina, inberko zaiona da beste izen batekin ditu, ez ditu karbonara. Zelan dauen pasta honen testuria, igual gogortxo? Ez da, itzen bat eramango du, errezeta dara mauna, hortik ongo, gero saltzan pixkatu egiten badugu, baina, horrena moztuta, minutu bat asko jota, Bai, orduan, pasta egositxa dauenean, etorriko gara bueltan, ikusi duzue saltziak 5 minutu baino ez dauela eraman, berez, ina datorrenean, bukatuko platera. Eta bitartean, aginak apurtu nahi bien. Eske biguna, aldente. Hementxe pasta egositxa, iragazingo bolan zuzenean koiaratxo batekin, eta zuzenean tomate saltzara. Zutik kendu dut, ze ontxe, karbonara gehitxu bihotza eta ez tot nahi beruakin, arrautzak eta itxia horregatxik enjot. Orduan, hementxe, zait pasta larri nabien gehitzen. Larre, ni dana otako nuke, Bai. Jakin da honen no zema jaten da bien, ez? Ez da sartzen? Venga, bota iso. Venga. Eixau, geratzen da? Lau bakarrik, hiru horiek zeitu gutziko horre, ez? Bueltaka. Mota hau, tomate saltzia, bitu. Alde batetik, tomatia, irugiarra, eta saltxitxa holan, saltxitxa gainera freskua, Ez honen saltxitxak ogitarteuek eta itxoko erabiltzen diena. Frankfurterakoak erogozi hauek ez. Eta hain, gure karbonara ikutua, ez? Ikutua, saltza ona. Eta hau bai hau da 2 munduetako onena. Karbonara eta... hau, lehengo moduan, da ero txokolate postrearekin, afaldu dako egun hortan. Agian urrengo gunean saldu ez da ere. Baskardu ensalada batekin hasiko ginen bakarrik. Baina, merez izango da. Elkarriko ez da zuko jara holan handi bat hau zerbitzatzeko. Holan krematxu ikusten duzuen bezala. Eta barrura, gero, gazta gehiago da berrizu? Apurtxo bat, bakarrik apaintzeko. Bai, mesez. Nik gaztari inoiz ez diot ez zango, patre. Eta hau, ez dakit norbaitek, holan taldeko norbaitek taperra ekarriko zauen, baina... Eta perduna junda ja etxera. Horregatik... Bai, gaurre lanaz euskala etxetik eta junin gara esan. Horregatik. Orduan. Hori zuretzako ez. Horreki ezin dau. Eta bentxe, pasta, zotzona, erara. Ale, barrura. Saiatuko gara danetatik apurtxo bat hartzen? Saia. Hori gauzasko daudenean, saia. Bai, bueno, saporia ekantzen badau, danona. Oso, na. Bai, mira, etxe honi mardoz, Bai, ez da? Bai. Oso goxua, bai gisa da daukala munduko onena holan plater baten sartuta. Eta astebururako plater aproposa, asteburua bukatzeko. Bai, eta hori bai. Astelenean, denok txorionera. Sorionez bueltan gara, beraz, ikusiko buelkar. Ondo pasaz, Agur!